Kaixo eguerdion, ekaiak 20 ditu gaur eta honekin batera errefuxiatuen nazioarteko eguna dugu gaurkoa. Hori dela eta Euskal Herriko txoko askotan diskriminaziorik gabeko harrera aldarrikatu dute. ACNUR agentziaren ekimenez, hainbat artistak agerraldia egin dute Itsas Museoan. Halaber, lotura karera programaren inguruko jardunaldi batzuetan parte hartuko dute Nerea Melegoza Jaurlaritzako sailburuak eta Xabier Legarreta migrazio eta asilo zuzendariak. Azkenik, arratsaldeko 7etan gizarte taldeek manifestazioa egingo dute Bilboko Moyua plazan. Zehar errefuxiatuak elkarteak azpimarratu duenez, gizarteak harrera egiteko modua birpentsatu behar du diskriminaziorik egon ez dadin. Bestalde udaltzaingoa kaleko saltzaile batzuen aurka izandako jokabide arrazista salatu dute Bilbon. Herritarrek arrazakeria instituzionala eta poliziala salatu dute eta manteroen aurkako kriminalizazioarekin bukatzea eskatu dute. Ekainaren 18an izan zen, polizia agenteek mantero batzuk atxilotu zituzten Bilboko Victor kalean eta materiala konfiskatu nahi izan zieten. Saltzaileek eta bertan zeuden hainbat herritarrek salgaiak ezkentzeko eskatu zieten agentei, baina ez zuten lortu. Herritarrek elkarteratzea egin zuten atzo Bilbon manteroen alde. ELA, Comisiones Obreras, LAF eta ESK sindikatuek grebara deitu dute Bizkaiko esku hartze sozialaren sektorea. Gaur eta bihar lanuzte egunak dituzte. Urte eta erdi baino gehiago daramate hitzarmena berritu gabe. Hala langileak osasuna arriskuan jartzen duten eta lan baldintzak probetzen dituzten neurrien aurka borrokatzeko kalera atera dira. Aurreko astean izan genuen beste mahai bat, eta eman behar dituzten pasuek ez dira emoten, orduan hemen jarraitu behar dugu borrokatzen eta gure eskubiak aldarrikatzen. Gure momentue, orain arte beti gure lanean egon gara gure usuarioen aldetik bere eskubideak aldarrikatzen eta borrokatzen, eta hori da gure momentu eta gure eskubideak aldarrikatzeko eta borrokatzeko. Aurrera paso txiki bat esan dezakegu egon dela, batez ere patronala ohartu delako ez dugula bakarrikan KPI-aren, KPI-aren gainetikan diru askatzen, salario eta ez gabiltzala bakarrik salario eta hitz egiten, baizik eta ere bai, sektorearen duintasunaz eta sektoreak hainbat aldarrikapen desberdin ditula arrisku psikosozialen inguruan adibidez, ero osasun komplementuen inguruan adibidez. Eta Arantzadik 100 metro karratuko zona bat induskatuko du Irulegiko aztarnategian. Ikertzaileek denbora gehiago emango dute indusketa lanetan, izan ere oraindik ez dago jakiterik aurrekuntzek goia jo duten. Bestetik, Irulegiko eskua zaharberritzeko lanak bukatzear dira eta beraz pieza laster egongo da Nafarroako museoan ikusgai. Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Errefuxiatuen nazioarteko egunean diskriminaziorik gabeko harrera aldarrikatuko dute Euskal Herriko 11 txokotan. Zehar errefuxiatuak elkarteak azpimarratu duenez, gizarteak harrera egiteko modua birpentsatu behar du diskriminaziorik egon ez dadin. Izan ere azaldu dutenez, errefuxiatuei traba eta zailtasun ugari jartzen zaizkie arlo guztietan.
Bestalde udaltzaingoak kaleko saltzaile batzuen aurka izandako jokabide arrazista salatu dute Bilbon. Herritarrek arrazakeria instituzionala eta poliziala salatu dute eta Manteroen aurkako kriminalizazioarekin bukatzea eskatu dute. Izan ere, ekainaren 18an polizia agenteek Mantero batzuk atxilotu zituzten Bilboko Victor kalean eta materiala konfiskatu nahi izan zieten. La Comisión Obreras, LAB eta ESK sindikatuek grebara deitu dute Bizkaiko esku hartze sozialaren sektorea. Gaur eta bihar lanuzte egunak dituzte, urte eta erdi baino gehiago daramate hitzarmena berritu gabe. Hala langileak osasuna arriskuan jartzen duten eta lan baldintzak pobretzen dituzten neurrien aurka borrokatzeko kalera atera dira. Bizkaiko esku hartze sozialak berriro ere greba eguna du ELA, LAB, Comisión Obreras eta ESK sindikatuek deituta. Maiatzean ere grebara jo zuten, baina lan hitzarmenaren negoziazioak blokeatuta jarraitzen duenez kalera atera dira berriro. Joan den astean bildu ziren patronala eta intersindikala. Aurreko astean izan genuen beste mahai bat eta eman behar dituzten pasuek ez dira emoten, orduan hemen jarraitu behar dugu borrokatzean eta gure eskubiak aldarrikatzen. Egin duten proposamen bakarrak diruari dagokionez da, bigentzia luzia eskatzen digute, 2026 arte luzatzen da hitzarmena, oso diru kupuru txikia eman dute. Eta gainera, ez dugula bakarrikan diru ataz hitz egingo, bai? Urte eta erdi baino gehiago daramate ituna berritu barik. Egungo baldintzek gainera behar ginen osasuna arriskuan jartzen dituela salatzen dute, eta lan baldintzak pobretzen dituzten neurrien aurka egiten dute. Negoziazioa desblokeatzea exigitzen dute eta lan gatazkan halaber, erantzunkizuna eskatzen diote Bizkaiko Foru Aldundiari. Konturatzen zara, zure lana ez deko errekonozimendu bet. Eta, pasau dugu garai latzak, adibidez konfinamendue, eta momentu horretan oso beharrezkoak ginen, baina ematen dago inez. Grebara deitu dute berriro datorren asteko negoziazio mailan eragiteko. Eta korapillo askatu ezean ez dituzte lanuzte gehiago baztertzen, sektorea aktibo eta langileak haserre baitaude. Aktibo dago, bai, sektorea aktibo dago, haserre dago. Nik usten de gainera sektoreak oso konstiente dela zer behar dugun, ez dela bakarrikan berriro esaten dut, ez dela bakarrikan soldata egoera, soldata egoeran inguruko eztabaida bakarrikan ez dela, baizik eta azken urteetako abandonua, administrazioen abandonua. Lasarte Oriako Mitxilineko langileek greba eguna egin dute astelehen honetan. Ostiralean hasi ziren lanuzteekin eta astelehenean egun osoko greba egin dute. LAB sindikatuak adierazi duenez, goizeko eta arratsaldeko txandetan grebak ehuneko jarraipena izan du. Hitzarmen proposamen berdina egin du zuzendaritzak Lasarte Orian eta Gasteizen. Lasarte Oriako enpresak batzorde propioa du eta hasieratik sindikatuek ezetz esan diote proposamenari. Astearte honetan zuzendaritzak biltzeko deia egin du.
Gaurkoan bestalde Zaldibarko Luizia dugu izpide. Arantxa Tapia Jaurlaritzako ingurumen sailburuak legebiltzarrean adierazi zuen. Zaldibarko zabortegiaren lurrak bere egonkortasun mailarik baxuenean, baina egonkor daudela. Halaber gehitu zuen momentuz ez dagoela berriz erortzeko arriskurik, baina etortu du segurtasun maila apaldu egin dela. Testuinguru horretan Gaizka Zabarte Zaldibar argituko kidea izan dugu gurean eta erantzukizuna har dezala eskatu die erakundeei. Iragan astean argitara ateratzen Zaldibarko zabortegia dagoen lurrak bere egonkortasun mailarik baxuenean daudela. Halaxe ondorioztatu du Jaurlaritzak lurzoruaren egoera aztertzeko eskatutako ikerketak. Horren aurrean Mikel Otero Bilduren legebiltzarkideak azpimarratu du premiaz inork bere gain hartzen ez duen esku hartze behar duela zabortegiak. Uda honetan euri jasak baldin badaude, udazken honetan euri jasak baldin badaude, eta epaitegiek ez badute agindu hori kubritzea, guk, zuek kasu honetan, zuen ardurapean utziko dezue hori gertatzen dela, noren erantzukizunpean. Hau beste inork, beste erabakiak hartzen ez dituen bitartean edo hartzen ez baditu, administrazioak hartu behar ditu, eta hori zure ardura da, Tapia Andrea. Arantxa Tapia sailburuak erantzun dio alarmarik ez pizteko. Lurrak bere egonkortasun mailarik baxuenan daudela, baina egonkor. Ez gaude zerura begira. Kontrolpean daukagu sistema, inspekzioak eginez eta ziurtatuz gauzak gertatzen direnak eta gertatzen ez direnak. Bi, prozesua judizializatuta dago. Epaileak tartauden daude eta fiskaltzak ere bai. Eta ez da aperzibimentua bakarrikan esan dizut epailen gara jodeu eta beraiek gainea egin dute hasierako emaitza bat eman dute eta esan diogu gauzak argitzeko gehiago. Testuinguru honetan Gaizka Zabarte Zaldibar argituko kidearekin izan gara eta kezkatuta agertu da. Tapiak esan zuen hori, baina horrek gogora ekartzen digu amildu eta berehala nola behin eta berriro esaten ziguten aire kalitatea ona zela eta gero ikusi genuen ikusitakoa. Gaineratu du txostena oso argia dela eta benetan kezkatzeko modukoa. Txostenak dioena da egonkortasunari dagokionez, mugitzen ari da, beharrokena baino askoz gehiago, bere egonkortasun maila amildu zen unean baino txarragoa dela. Eta, bueno, horrekin nik uste dut dana esan da dagoela. Gauzak horrela erantzukizuna har dezatela eskatu die erakundeei. Eta Eusko Jaurlaritzak eskualdeetako SP proiektu estrategikoak aktibatzearen deia egin du. Azpiazuk eskatu du Europar Batasunak 2021 eta 2023 bitarterako emandako funtsen zatirik handiena erabiltzea eta proiektuak azkartzea. Agerraldi honek bete egiten du abenduaren 23ko 11/2021 legearen Euskal Autonomia Erkidegoko 2022ko ekitaldirako aurrekontu orokorrak onartzen ditunaren berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planari lotutako funtsen kudeaketari buruzko 5. kapituluan ezarritako 3 hilean behingo informazioaren baldintza. Autonomia Erkidegoi banatutako 2022.908 milioi euroetatik 1.048 esleitu zaizkio Euskadiri, ehuneko 0,77. Garapen ekonomikoa, iraunkortasuna eta ingurumena, lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioa, hezkuntza eta lana eta enplegua dira volumen handiena esleituta dutenak. Euskadik 1.657 milioi euro jaso ditu guztira. 1.048 ehuneko 73,2 Eusko Jabetzen bitartez jaso ditu eta 609 ehuneko 36,8 estatuak zuzenean kudeatzen ditu. Eta Basque Voltek espero du 2028rako egongo direla prest bateriak autoelektrikoetan. Bateriagileak bere zentro teknologikoa inauguratu du Arabako Parke Teknologikoan. Proiektuak Europar Batasunaren funtsak merezi dituela ziurtatu du Urkulluk.
Euskadiko garapen teknologikoa, garapen industriala eta deskarbonizazioaren bidean Euskadik emango duen lehen mailako urratsa, hau da Basquevolt. Bertako teknologia eta industria garatzen badugu, gure menpekotasuna, gure dependentzia gutxitu eta herri helburuak lortuko ditugu. Garapen ekonomikoa, enplegu sorkuntza, ingurumenaren zaintza, gizartearen ongizatean aurrera pausoak ematea alegia. Eta Osakidetzak suizidio saioen erregistro bat sortuko du prebentzioa indartzeko. 2030 urterako pazientearen segurtasunerako estrategiaren barruan sartuko du, eta Osakidetzako zuzendariak azaldu duenez, COVID-19 kutsatutako pazienteak ebaluatzen dituzte, albo ondorioak detektatzeko. Goera gogorra izaten da eta gogaikarria ere, eta azkenean gaixo hauek behar dituztenak dira bidelagunak, erakundeak, Osakidetza bidelagun izatea, neurriak eta bitartekoak. Eta Bermeoko alkatetza airean dago une honetan. Asier Larraurik EH Bilduko ordezkariak dimisio eman baitzuen. Koalizioak ohar baten bidez jakinarazi duenez, Nadiaz Neme Somali zerrendan bigarrena aukeratu dute alkategai. Guzan plataforma independentearen ustez, ordea, Xabier Ortuzar bere zerrendaburuak izan behar du alkate. Negoziazioa zabalik dute bi taldeek eta zehazteke dagoen udal bilkuran bozkatuko dute. Momentu honetan Bermeoko alkatetza airean dago. Izan ere, Asier Larrauri, EH Bilduko buruak dimisio eman zuen agente makila hartu eta ordu gutxira zehazki autoistripua izan eta baimendutako alkohol tasa gainditu ostean. Larrauri alkate izendatu zuten EH Bilduk eta Guzan Herri Plataformak akordioa lortu ostean. Maiatzaren 28ko udal hauteskundetan EAJak irabazi baitzuen 8 zinegotzi lortuta. Bermeoko Guzan Plataformako kide den Xabier Ortuzarrek hartu du alkatetza behin-behinean, hau da, beste inbestidura saio bat egin arte. Baina orain ikusteke dago zer gertatzen den. EH Bilduk ohar bidez adierazi duenez, Bermeoko kideek Nadia Neme Somali zerrendako bigarrena alkategai aukeratu dute asamblea bidez. Horrez gain koalizioak esan du bi alderdiek sinatutako akordioak adierazten duena defendatuko duela. Hau da, EH Bilduko hautagaia izatea Bermeoko alkatetza izango duena. Hala ere, Gusanekoek bestelako irakurketa egin dute. Akordioaren arabera, Asier Larraurik izan behar zuen alkate, eta Asier Ortuzar independenteak alkate orde. Hori dela eta dimisioen ondoren, euren ustez, Ortuzarri dagokio aginte makila hartzea, eta ez dute beste aukerarik onartuko. Larraurik ez du oraingoz bere dimisioa ofizialki aurkeztu eta behin egiten duen honetik 10 eguneko epea dago alkate berria izendatzeko. Edonola ere, bi alderdien artean akordioa lortu ezean, alkatetza EAJak hartuko du Bermeoko udal hauteskundeak irabazi baitzituen. Arabako batzar nagusiak osatu dira dagoeneko eta Irma Basterra jeltzalea izendatu dute presidente. PSEko Eba Jimenez eta EH Bilduko Nerea Martinez izango dira bi presidente ordeak. Idazkariak Elkarrekin Podemoseko Jose Damian García, PPko Miguel Garnica izango dira. Bizkaiko batzar nagusiek hilaren 22an egingo dute bilkura eta Gipuzkoan oraindik data zehazteke dago. 12. legegintzaldiko Arabako batzar nagusiak astelehen honetan eratu dira eta Irma Basterra jeltzalea presidente izendatu dute. Maiatzaren 28ko foru hauteskundeen ostean Arabako batzar nagusiak osatu diren lehenak izan dira. Zaizkio nazioarteko gatazkak arotz egiten eta gaur eta etorkizun hurbilean erronka handiei egin beharko die aurre. Gauzak horrela, EAJaren esku jarraituko du batzar nagusietako lehendakaritza.
Hauteskundeetan EAJ lehenengoa izan zen, 15 batzarkide lortu zituen. EH Bilduk berriz 14 eta PSEek 9. Vox alderdia bertan sartu zen batzarkide batekin. Hala ere, Voxek ez du ordezkaritza lortu mailan, beste alderdiek ordea bai. 3 bozketa egin zituzten, lehenengoan bazterrak boto gehien bildu zituen, PSEren botoak jaso zituen hain zuzen ere. EH Bilduk ere aurkeztu zuen bere hautagaia eta Elkarrekin Podemosen botoak jaso zituen. PPek zuri bozkatu zuen. Bigarren bozketan Eba Jimenez eta Nerea Martinez PSE eta H Bildu hurren ez hurren presidente ordeak izendatu zituzten, eta azkenik Jose Damian García eta Miguel Garnica idazkariak izango dira. Bizkaian berriz hilaren 22an egingo dute bilkura, lurralde honetan mahaiburua gehiengo osoz aukeratzen da lehen bozketan. Inork lortu ezean bozketa errepikatuko da boto gehien dituzten bi hautagaietako bat hautatzeko, eta boto gehien jasotzen dituen pertsona hautatuko dute presidente. Aurreikuspenen arabera, Ana Otaudi jeltzaleak jarraituko du bertan presidente izaten. Azkenik Gipuzkoan zehazteke dago batzar nagusiak eratzeko bilkura noiz egingo den. Bestalde PSEek eta EAJak gobernu akordioa hitzartu dute Gasteizko udalean. Alderdi Sozialistak alkatetza, ogasuna, giza baliabideak, kirola eta ogasuna eta hiri eredua, ingurumena eta ekonomia sustapena sailak izendatu ditu. Lehenengo aldiz, berdintasuna alkatetza sailaren barruan kokatuko da. Aste honetan tokiko gobernu batzordean izendatuko dituzte udal sail bakoitzaren buru izango diren pertsonak eta alkate orden postuak beteko dituztenak. Gaurkoa, egun handia du Gasteizek, ondo dakizue akordio eta hitzarmenen defendatzaile zutzua izan naizela beti. Horren bestez, pozarren nator gaur, beste hitzarmen bat aurkeztera. Gobernu akordio horri esker aurrera egiten jarraitu ahal izango dugu. Udalek funtsezkoa duten zerbait bermatzearekin batera, hiri plural batek halako baita gure Gasteiz merezi dituen egonkortasuna eta gobernu zorrotza. Gobernu anitza gara, gizarte anitz batean bizi gara, ikuspuntu desberdinekin, eta hori beti da aberesgarria. Indarrak batzen baditugu, aurrera egingo dugu eta azkarrago egingo dugu. Vaya colores que os habéis puesto. Bestetik, EH Bilduren alde bozkatu zuten UPNren bi zinegotzik dimisio aurkeztu dute Garesen. EH Bildu gehiengo absolutuarekin lortu zuen Garesko alkatetza. Hala ere, UPNeko 3 zinegotzik EH Bilduren aldeko botoa eman zuten. Horren ondorioz, Yolanda Tejero eta Carmen Soto zinegotziek dimisioa eman dute. 3. zinegotzia Alberto Azaldegi da, eta zinegotzi akta itzultzeko eskatu diote. Iaztik nabarmen egin du gora Estatu Batuen eta Txinaren arteko tentsio diplomatikoak, baina azken orduetan harreman hori onbideratzeko ahalegina egin dute munduko bi potentzia ekonomiko, militar eta teknologiko nagusiek. Estatu Batuetako estatu idazkari Antony Blinken Pekinen egonda azkeneko 2 egunetan eta Xi Jinping Txinako presidentearekin bazartu zen atzo. Bileraren ondoren egindako agerraldian bidaia positiboa izan dela nabarmendu zuen Washingtoneko diplomazio buruak. Bestalde, Xi Jinping presidenteak uste du aurrerapausoak eman dituztela eta tentsioa baretzeko konpromisoa agertu dutela bi aldeek.
Elako azterketa bulegoak etxebizitzaren inguruan doitutako txosten aurkeztu du gaur goizean Bilbon. Euriburra 104 langara iritsi da, hala egungo egoera estua aztertu dute. Hipotekak inoiz baino garestiago baitaude eta lege berriaren irakurketa ere eskaini dute. Politika publikoek ez dutela etxebizitza eskubidetzat hartzen. Espekulazio ondasun bat izatea lehenesten dute negozioa egiteko. Beraz, politika publikoak egoera horren erantzuleak dira. Horregatik, elak etxebizitza politikak errotik aldatzea eskatzen du. Eta politika hauen aldaketan neurri nagusia, etxebizitza duina eskuratzeko eskubide subjektiboa bermatzea da. Eta horretarako, bi gauza egin beharko ziren. Lehenengoa, eskubidea jasotzeko baldintzak zabaltzea, gaur egun beharra duen biztanleri gehiena kanpoan uzten delako, eta bigarrena, etxebizitza bat izateko eskubidea dutenei, prestazio bat emateko aukera ezabatzea. Konpainia misto bat sortzeko proposamena luzatu du Hondarribiko herritar talde batek. Alarde ofiziala antolatzen duen Alardeko fundazioak konpainia misto bakar bat sor dezala eskatu dute, nahi duten gizon emakumeen parte hartzea bermatzeko bertan. Jaizkibel konpainiak pozgarritzat hartu du albistea emakumeen parte hartzearen alde gero eta proposamen gehiago daudela ikustea. Ildo horretan lan serio bat eskatu dute. Irailaren 8an Hondarribiko alardea ospatuko da betiko legez, baina aldaketa aroan gaudela argi dago. Udal gobernuan ere aldaketak egon dira, Abotsanitz plataformak eskuratu baitu aginte makila, eta badirudi alarde parekideruntz doazen pausoak ematen ari direla hondarribiarrak. Testu inguru horretan alarde misto egiteko proposamena egin du Hondarribian herritar talde batek. Alarde ofiziala antolatzen duen erakundeak Alarde fundazioak sor dezala konpainia misto bat, konpainia misto bakar bat, hala nahi duten gizon emakumeen parte hartzea bermatzeko bertan. Soldadu gisa soilik gizonezkoak onartzen zituzten alarde tradizionalean urratsak ematen hasi direla dirudi. Proposamena sinatzen duten 60 lagunen zerrendako izenak ikusita, betiko alardearen defendatzeak dira asko. Jaizkibelen kontrako protestetan nabarmendutakoak zenbait. Zaindua proposamena deitu diote eta astelenean iritsi zen hondarribitarren buzoietara. Bertan diote gatazka luze bati irtenbidea eman nahi diotela eta inplikatutako eragile guztiei eskuzabaltasunez jokatzeko deia egiten diete jarrera desberdinen arteko lotura puntu bat aurkitzeko. Lotura hori zein den, bada alarde osoan ez baizik konpainia bakarrean parte hartzak gizon eta emakumeek parez pare. Alarde idealari amore ematea eskatzen die alde guztiei, baita alarde ofizialetik kanpo gizon eta emakumez osatzen den Jaizkibel konpainiari ere. Ildo horretan Jaizkibelek pozgarritzat hartu du albistea, emakumeen parte hartzaren alde gero eta proposamen gehiago daudela ikustea. Izan ere aldarri horren defentsan 26 urte daramatzate. Elkarrizketa mahai baten aldeko eskean ere aspaldi ari direla adierazi dute, eta lan serio bat eskatu dute bide horretan. Udalberriak begionez jaso du proposamena. Gatazka honen inguruan beste eragile berri bat sortu da herrian, eta konponbidean aurrera egiteko modua ematen du. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko dio. Orain gaurkoan Naroa Jauregi Zuriarekin egin dugu hitzordua. AEKaren hizkuntza aholkularitza zerbitzuko aholkulariarekin. Atal hontan mugikortasun jasangarriaz arituko gara. Gure gizartean kotxeak ordezkatzen duen eredu jasangaitzaren aurrean alternatibak eraiki beharko ditugu. Batetik erronka klimatikoa daukagu, baina gainera desoreka territorial eta sozialak ere agerikoak dira. Ba aldaude alternatibak. Bidea egiten ari ote da jasangarritasun hori bilatze aldera. Hortaz, aritzeko erreportaje interesgarri bat ekarri dizuegu gaur. Eta beti bezala, solaskideak eukiko ditugu beraien gogoeten bidez, gai honen inguruko argi ilunak ezagutzeko. Bukatzeko, Koldo Gartziaren errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara.
12:30 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaurkoan hemen dugu gurekin Aroa Jauregi Zuria, AEKak bultzatzen duen Aizeko hizkuntza aholkularia. Ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta tira, agian hasteko euskararekin lotutako azken berriei begira ikusi dugu nola justu asteburu honetan gazte euskaltzalek topaketak burutu dituzten. Egia da hain justu zuk periferiako gaztek euskararekin duten harremana eta euskal kulturarekin duten harremana aztertzen badaroa zuzela hainbat urte. Ez dakit nolako lotura duen, zure ikerketak halako ekimenekin edo zerruzten duten agerian apur bat, gazteak eta euskarak duten harremanaz? Bai, lotura agerikoa da, ez? Baina, nik uste dut kokapen ezberdinetik begiratzen diogula. Alde batetik, gazte euskaltzaren topagunea dago, eta, eurek gaztea dira, eta eurek protagonista eta eragile dira, orduan, hor dago euren hildoa, eta nik ekimen hau eta ere mugimendu hori horko okatzen dut, eta bestetik dago, gurea igual beste ikuskeri umeagoa daukana, ez? Eta beste leku batetik begiratzen dioguna. Gu saiatu garena edo da alde batetik gazteekin partekatzen dugun testu inguru hori hobeto ulertzen, ez? Eta gazteen laguntzarekin, eta gero bestetik esku hartze honen bidez bebai, helduon papera edo kokatzen saiatu gara. Orduan, ikusten dugunez ezberdina hori antzekoa dira gaian, baina ikuspegi oso ezberdinak. Izan ere, 2017an okerez manabil hasi zineten ikerketa honekin, dagoeneko 180 bat gaztek parte hartu dute, ezagutzen ez duenarentzat zertan datza ikerketak berak edo zein du xedea? Guk aurrekoan bebai, izan genuen aurkezpen batean komentatzen genuena zen, hau ez dela ikerketa akademiko bat, nik esan nuen moduan ere, nik aizetik nator, AEKaren hizkuntza aholkularitzatik, zerbitzutik, eta azkenean gure egitekoa eragitea da. Orduan, eragite horretan kokatu behar dugu, ez? Alde batetik egoera ezagutu, gako batzuk jaso, eta gero zelan hobetu dezakegun ikusi. Orduan, igual esku hartze moduan, ikerketa moduan baino, igual esku hartze edo proiektu moduan gehiago ikusten dut, ez? Eta, bestetik, ala ere bai esan behar dena da, badaukala oinarri bat, bere hasieran 2017an Mondragon Unibertsitatearen kulturgintzaren aditu tituluan egin nuen oinarri teorikoa unibertsitatean, eta gero joan garena izan da esku hartzen bidez, ez? Hainbat ikastetxe lehenengo Leioan hasi ginen, eta gero Bilboan dira zabaldutako esku hartze horiekin, forma ematen joan gara, eta gero eta ikuspegi praktiko eta eragiteari begirakoa hartzen joan da. Eta esku hartze hau, ez, periferiako gazteekin egiten duzu, ez dakit nola moldatzen zareten, ez dakit metodologia hitz egin daitekeen, ez, edo behintzat zein dira periferiako gazte hauek? Lehenengo eta behin igual, periferia kontzeptua bebai, ez, apurtxu bete kokatzea, eta, azken aldian gai horren inguruan periferia hitza leku guztietatik agertzen da, eta, nik uste ere interpretazio ezberdinak ematen zaizkiola. Guk kontzeptu hau edo sortu genuen, ez, proiektuaren beharrei erantzuteko, eta batez ere, gazteek euskara eta euskararen munduarekiko duten distantzia simboliko eta kognitiboa irudikatzeko moduren baten, ez? Orduan, guk kokatzen genuena zen, zentrua euskararen eta euskal kulturaren garapen mailaren kokapen altuena edo izan dezakenarekin, eta periferia, ikusten dugunez, hori lausotzen doan eremua moduan, ez? Periferia ikusten duguna da euskararen bizimunduaren zatia dela, baina batez ere gabeziarekin kokatuta dagoena, ez? Ez dakit, gero igual sakonduko dugu, baina, izan daiteke presentzia gabezia, estatus gabezia, baliabide gabeziak, orduan, gu batez ere eremu horretan dauden horietan kokatu gara.
Ez izan ere testuinguruak berak ez eta aipatzen zenituen pintzelada hori bautena testuinguruarekin zer ikusia lotuta badago ez gazteen edo egia da guztion hizkuntza ohitura eta autuekin berarekin ez egin duzuen esku hartze honekin berretsi egiten da hori alderatuta agian ez periferian ez dauden gazte horiekin. Bai, egia esateko hala ere, esan duguna, ez? Periferiaren kontzeptua gehiago da baliabide bat erabiltzen duguna neurtzeko. Orduan, egia esateko ez dakit Euskal Herrian euneko unean inorko daiteken edo periferian edo zentruan, ez? Ze seguruenik, ezaugarri batzu segun neurtzen dugun, barrurago edo kanporago egongo dira. Guk argi daukaguna da, hala ere, hizkuntzarekiko eta kultura eta bizimunduarekiko distantzia hori, azkenean testuinguruak berak markatzen duela goitik bera. Eta kasu honetan beraz, lan egin duzuen gazte horiek nolako pertzepzioa dute euskararekiko edo tira ez, agian harremana bera nolakoa dute? Gazte hauek, lehen aipatu dugu, ez, periferia holan botata, ez, baina, igual, pizkat ulergarriagoa izateko edo, igual errezago kokatzeko hiri ingurura jo dugu, ez, eta gure referentzia bat ez, Bilbo Handia izan da. Gazte hauek, ez, eta, Bilbo Handian dauden gazte gehienek berez euskera badakite, gazte hauek ikastetxean jaso dute batez ere hizkuntza. Eta, esan behar duguna da, behintzat gu egon garen, gauza batzu dira, gako batzu, ideia batzu, esan dudan bezala, ez da, ikerketa zientifiko bat. Baina jaso ditugun ideia horietan, edo behintzat gazteek transmititu diguten horretan, bai da, kultura eta hizkuntza eurena dela uste dutela, lotura afektibo bat mantentzen dutela, baina lotura hori badoa oso haurtzarorantza, ez? Zergatik haurtzarorantza. Berez, bai uste dugulako, erronka sozial badela, eta, maila batean, haurtzaroan aurrak euskalduntzea, ez? Eta horrek ordino importantzia badauka. Orduan, horri begira, badaude sareak, badaude estrategiak, badaude lanketa egiten da. Baina, gazte hau gero eta nagusiagoak egin ahala edo, helduen mundura sartzen direnean, harreman hori lehen aipatu duan bezala, ez, periferiantza doa, gero eta lausoagoa da, eta orduan baliabide gutxiago dauzkate. Orduan, ez daukate horrenbesteko referenterik, ez daukate helduen munduan aritzeko behar dituzten, ez daukate gaitasunik, hizkuntza horrekin lotuta, eta zaildu egiten zaie nahikotxo. Orduan, badaukate esan dakoa, ez, bihotzean edo emozionalki lotura hori orduan egin zutena, baina momentu honetan gero eta disfuntzionalagoa da moduren baten esateko, egunerokoari erantzuteko. Eta guzti hau ikertzen hasi zinenetik ona urtatu bai pasa direla, ez dakit errepikatu izan den beti, ez, orain aipatzen zenuena, edo ez dakit... Bai, egia esateko garaineko berezia izan dugu, ez, justo konfinamenduaren, osasun krisia eta kontu guzti hori, ez. Gaztek ere, bereziki nik uste dut txarto ere pasa dutela, eta, etengabe, ez, eskuartze hauek egin ditugunean, 2017an hasi ginen, baina bestela testu inguru horretan eman dugu. Orain, kako txartean normaltasun berri edo, ez dakit, ez normaltasun berri honetan, ez dugu euki ere aukerarik modu gozatu baten ondorioak ateratzeko hori bai, orain ari gara Gasteizen bi esku hartze egiten, salto egin dugulako jarri aldez ere, eta hor ere igual aterako zaizkigu berri batzu. Nik uste dut ala ere, eta igual ez dakit azpimarratzeko da, konfinamendu garaian, hor gertatu zela elementu importante bat albo batera edo galdu zutela gaztek hizkuntzarekin harremana egiteko erabiltzen dutena. Hizkuntza eta kulturarekin, hori dela jaien eremua. Gu batez ere, zentratu gara ikastetxetan, ezagutza, transmisioa, hori da nagusia. Baina, ikusten duguna bai da jaiek paper oso garrantzitsua jokatzen dutela, eta gainera hori gaztek normaltasunez edo heldugon esku hartze barik egiten duten harremana dela. Orduan konfinamenduan, hori hor geratu zenez,
ba ikusi genuen hori arazoak sor zitezkela. Ez dakigu orain, zer norabide hartu duen asuntua. Egia da orain intertu zedela burura hainbatetan, eragile ezberdinek aipatu izan dutela, ez nola behin eskolatik aparte, aisialdia hasten denean, lan guzti hori edo eskolan egiten den saiakera hori galdu edo galtzen badabilela. Bai, hori gertatzen da, eta gero, hori justo, igual aurren kasuan, baina, esan duguna, guzu batez ere igual, lan egin dugu 18 urte betetzera joan diren gazte horiekin. Eta hori gertatzen zaiena da, ere, behin ikastetxea, arratsaldetan edo beste momentuan usten dutenean, hasten direnean, edo lan mundura, edo beste perspektiba batekin hasten direnean, beste ikuspegi batekin hasten direnean bizitzen edo, hor desagertu egiten dela referentzia biadana kasu batzutan, esan duguna, desagertzeraino, ez? Aipatzen zenuen adin tarte horretako gazteek ere gaur egun egia da bai sare sozialekin, eta tira ez, bideo jokoak izan, antzekoekin ere harreman beste urte batzuetan baino handiagoa ere badutera, eta agian horrek ere eraginik izango du, ala... Bai, nik justo ez naiz gai horretan aditua, ez? Baina guk bai ikusten duguna da, gazte hauek egin dugun azterketatxoa da, edo beste belaunaldietatik ezberdintasun handi bat da mundu digital osoarena. Ez bideojokuak, ez gai zehatzak, ez? Ja da mundu oso bat hor garatzen dana, ez? Orduan, ikusi duguna da belaunaldi hau txikia dela, demografikoki txikia da, eta lehen igual jendeak gazteek kalean topatzen zutela elkar, baina momentu hauetan gazteek plaza digitalean topatzen dut elkar. Eta plaza horretan, interneten, hor mundu osoa dago. Eta orduan mundu osoa dago, eta referentziak ere mundu osokoa daude. Orduan, nola, badakigu hor dagoela, badakigu hori hor derrigorrez bizi behar dela, baina ze erronka oso garrantzitsua da, zein izango den euskararen papera hor, eta zer gauza berezi eskainiko dien gazteei euskarak. Ez, izan ere horre bestelako esku hartze baten beharra badago, izan ere aipatzen zenuen munduko plaza horrek euskaraz ez du hitz egiten, eta honetaz aparte naroan, justu Euskalgintzaren Kontseiluak gazteek euskararekin duten harremanen bueltako jardunaldi batzuk antolatu zituen orain ez hainbeste bertan, aipatzen zenituen esku hartze honen arratzak, ondorio nagusiak batzuk aipatu ditugu, ez dakit baden hor besterik azpimarratzeko. Bai, ondorio nagusiak esan dakoa, igual, gazteekin hasi ginen, estrategikoa da, eta nik uste dut horre edo gazteek erronka hau euren egiten dute, eta erronka ez, gazteek berena sentitzen dute, eta eureentzako baliagarria dela sentitzen dute euskal eta euskal kultura, edo bestela museora goaz. Hori holanda, orduan, derrigorrez, parte hartzeko bideak eman behar zaizkie, eta gazteek beraiek hartu behar dute bide hori. Orduan nik uste dut eurei entzun behar zaiela, eta haien bat gako atera ditugu. Baina bestetik nik uste dut ere koherentziaz jokatu behar dugula, eta tengabe ari garela danok hitz egiten gazteek zer, gazteekin zer eta dena, baina azkenean, gazte eta naguz helduon arteko aldea, ez dakit ni ere ze mailatara artekoa den, ez? Gazte bat eskandalizatzen gara askotan, ez? Eta gaztek ez dut ez dakit zer ezagutzen edo bestea, baina ez dakit nik heldu bati galdetuta zer antzun jasoko genuken. Hor, nik uste dut hor dagoen erronka edo dagoen arazo nagusia, berriz aipatzen duguna, testu ingurua da, periferia bera da, euskararen estatusa da, euskararen eta euskararen munduaren proiekzio falta da, esate hori, azken hori, planteatzen diogun hori gazteei da, burbuia batean bizi behar direla, ez? Eta gauzak ez dira holan. Edo beste kontuak aldatzen ditugu, eta benetan ikuspegi estrategiko batetik begiratzen diogu kontuari, edo bestela gaztek egiten dute aldutena.
Bai ez, aipatzen zabiltzana bada ez nola gazteetan jartzen den fokua ez, honi irtenbideak topatze asmotan, baina beste hainbat ez, pilota badaudela eta hor zer da ez, agian erakunde publikoek ahalegin handiagoa egin beharko luketela zentzu honetan, ala? Bai, alde batetik dagoena da, bai, erakunde publikoek egin behar dutena, bestetik dago euskalgintzak be bai, nik uste dut egin behar duena, ez, eta zelan, igual egungo egoeran irakurketa egokiago bat egin behar dugula, ez? Pizkat galduta gabiltzala ere iruditzen zait, ez? Eta proiekzioa eman behar zaiela hirietan, euskarak lekua behar du, ze dinotea, atera dugun ondorio nagusietakoa, esan duguna, desagertzen goaz, eta jende askorentzat, hiri inguruan bizi garen askorentzat, garen euskaldunok, edo euskal kultura, edo euskalekin zerikusia duen dana, ez da kontrako jarrerari dutenik, ez gaituzte ikusten. Orduan hor dago arazoa, proiekzio horik ez daukagu, ez gaituzte ikusten, eta ikusten gaituztenean ere, aurre iritzi batzuetatik eta leku zehatz batzutatik proiektatzen den irudi ez egoki batetik ikusten gaituzte. Ia da, egunerokotasunean, behintzat, prentsa-etan zekoetan, harata jartzen dutenek, bai izan dezaketela pertzepzioa, geroz eta mugimendu gehiago, edo, badagoela une honetan alako olaturen bat euskararekin lotutakoa, protesta asko jasotzen ari direlako, eragile ezberdinen partetik, Hego Euskal Herrian, zein Ipar Euskal Herrian baita ere, nolako osasuna ikusten duzu, bai euskalgintzan eta problematika hauetan eragin aldutenen partetik zelako osasuna dago gaur egun behintzat erronka hauei hartzerako orduan. Ez dakit, ni horretan sartuko naizen eta nik uste dut hornek eskatzen duela beste azterketa bat eta beste buelta bat, ez? Nik beste edo, guk jarri dugu lupa beste leku baten, ez? Eta beste horretan da, euskalgintza ikusten ez dutenak, mugimendu hori ikusten ez dutenak, euren privilegioak be ikusten ez dituztenak, eta testuinguru hau, dinot, hor eroso bizi direnak, ez? Osea, hor egon daitezke. Eroso edo zeroso, hori da kontua, ez? Osea, guretzako, azkenean, hemen plantatu duguna, ez? Periferia izan daiteke alde batetik, ez? Eremu bat, gero eta kanporago eramaten zaituena, ez? Eta esaten duzuen, hasieran, niretzako euskara importantea da, esaten genuen, olentzero importantea delako, eta paiasok importantea direlako, edo ez dakizea besti oso garrantzitsua delako niretzat, edo ez dakizea harreman egin dudalako, edo komunitateko parte sentitzen naizelako. Baina gero eta, referentzia gutxiago izan, gero eta kanporago noa. Orduan zer gerta daiteke? Kanpo alde horretan oso deseroso bizi gaitezkela. Ze horre estres linguistikoa dago, horre zinkokatua dago hori gauza pilo bat dago. Orduan, gero eta kanporago noa, hemen zertarako egongo naiz, edo bestela, beste aukera ere badago, ez? Momentu baten ikustea, hemen injustizia bat ematen da eta mugitu beharra ikustea, eta zer gehiago hau aldatu nahi dut, ez? Edo bestela gehiago ezagutzeko gogoa bai piztu daiteke, eta gehiago ezagutzeko gogoa duzunean, gehiago ezagutzen duzu eta berriro barrurantza egin dezakezu, ez? Orduan guk uste dugu, badela testu inguru bat, eta aurrekoan berrian ere ipitzen nuen, ez? Injustoa dela, desorosoa dela, ez dudana erromantizatu nahi, ez? Ez da ze romantikoa den periferia, ez? Gogorra da, ez? Baina gero aldi berean ikusten duguna da, eta igual esan duzuna, ez? Euskalgintzaren ikuspegi horretatik ere izan daitekena, ez? Eragiteko gune bat da. Eta eragiteko gune bat da, gainera, euskaldun gehienok hor kokatuta gaudelako, orduan derrigorrez kontuan hartu beharrekoa, eta bestetik ere, mugitzeko beharrak ere, sorkuntzarako aukera eskartzen du, referente berriak lantzekoak, eta berrikuntzarakoak, eta derrigorrez, aurrera egin behar badugu,
nik uste hor eragiten asmatu beharko genukela. Bai, ez, eta nire etorkizunera begira datozenei erreparatuta, ez aipatzen zenuen lehentxeago ere nola gazteek euskararekin duten harremana estuagoa badela ez haurtzaroan, eta tira, adinetik gora nola desapego hori agertzen den, orain justu ez, hezkuntza legea mamitzen ari direla, aipatzen genuen ere eskolek bautela garrantzia handia transmisioan, ez dakit zer beste eragile agertzen diren mapan, ez, hori pisu hori badaukatenak gazteak euskararekin loturak izateko, baina tira ez, hezkuntza legeari gisaterako ez nola erreparatzen diozue izan dezakeen ahalmenean? Horre, arazo bat dago, ez? Eta horre dagoen arazoa da, ere ikastetxeen esku eta ikastetxeen jartzen dugula ardura guztia euskalduntzearen ardura osoa, ez? Eta ikastetxeek ere egin dezaketen eraia arte. Hori esan da ere, badakiguna da, orain momentu honetan, oinarrizko tresna direla, eta ikastetxeak ez dira nahikoa, ikastetxekin ez da nahikoa, baina nahitaezkoak dira. Orduan, ez nahi sartuko gai oso potoloa da, baina azpimarratzearren, nik uste dut lotuta dagoela, alde batetik badago hizkuntzaren irakaskuntza, hizkuntza berarena, baina euskara nola bizitzeko laguntzak eskaintza, ez? Guk proiektu honetan atera dugun oinarri bada, ez? Nola ikasi, erabili, ala bizi, ez? Eta orduan, ikusten duguna da, haurtzaroan bizipenak sortzen direla, bitartekoak eskaintzen direla, eta horretarako baliagarria direla, baina hezkuntzan ere aurrea joan ala, jotzen dugu, gero eta eduki igual akademikoetara, eta argi dago eurek ere, eman behar dutena, baina beste hutsune handi bat hor geratzen da, ez? Orduan, zelan lagundu dezake ikastetxeak horretan, ez? Nik uste dut zehar lerroko kontu bat izan behar dela, ez dela nahikoa euskara ikasgaian edo gramatika irakastea edo beste arloak ere landu behar direla, ze bestela kriston inkoherentzia ematen da. Ez daukana zentzurik da, esatea ez honen oso importantea da, baina gero gauza serio ez, guazen beste referentziak erabiltzera gauza serioz hitz egiteko, ez? Orduan, hori. Eta, kurrikulunak izugarrizko garrantzia daukala hor. Orduan, hori. Eta eskolez aparte identifikatzen duzuen beste, ez dakite eragile nagusirik? Bai, alde batetik dago, lehen aipatu, igual, elkarrizketa hasi dugunean, komentatu duzuna, ez? Gazte beraiek antolatzen dituztenak, sortzen dituztenak, eta bai kultur sortzaile direnak, edo bai gazte eragile direnak, edo gazte mugimenduarekin lotuta egon daitezkenak, ez? Eta azkenak, ikuste dut eurek izan behar dutela honen protagonista, eta bestea da, partekatzen ditugun, esan dugun testu inguru eta kontuetan, danok jakin behar dugula, zein paper jokatu behar dugun, ez? Kasu honetan, igual gu gaztetxoagoekin ere ibili izan gara, ez? Eta esan duguna, ikastetxeko testu inguruan ibili izan gara, ez? Orduan, gaztetxoagoak diren horiekin, guretzako badaukana garrantzi handia da, lehen aipatu dudan kontutik, ez? Zelan, adibidez duguna, ikastetxetik nola irakasten den eta ze bizipen transmititzen diren, eta gero, lehen aipatu dizudan hildotik, beste jaien kontua ere komentatu, atera zaigu, ez? Eta hortik bai egiten dutela lotura eurek modu normal batean, normala, ze azkenean gure ustez importantena da normaltasun hori lortzea, normala bizitzeko, azkenean hizkuntza askorekin lan egin beharko dugu egunero eta elkar bizi beharko dugu bai egunero, ez? Baina euskarak ere bere lekua topatzearena, ez? Eguneroko beharroiei erantzuteko.
Orduan batez ere, gu hortik goaz. Eta aipatu dizudan normaltasun horretan, nik uste badagoela hor usten dut, guri ondino gaude ikerketa horretan, baina jaien eremuak bere biziko garrantzia dauka Euskal Herria momentu horretan. Ikusi beharko dugu norbaitek entzun dion horri egia da erronka ere hor badela potoloan. Eta bukatze aldera naroa tira guzti hau aintzat hartuta, eta izango dira hor beste hainbat puntu tartekan, zer bide du egiteko esku hartze honek oraindik aurretik, edo tira zer duzue buruan izan ere aipatu zulen ere nola orain Gasteiza ere egin duzuen salto? Bai. Honek, eskuartzak izan du, hori, hasiera baten, bazen froga egitea, ez? Guazen, ideia hauek atera dira, aukera dago kontrastatzeko, aukera dago, orduan, pilotajen ikuspegitik egin dugu forma baten joan da, ez? Eta esan bezala, 2017tik orain arte urte beteko kontua zen, eta lusatzen joan gara badagoelako, zer entzun, zer landu, eta oso interesgarria delako, bebai, ez? Gainera, zuzenean, gu bai izan genuen izan zen hori, gazten gana jo genuen, eta esan genien aurrei zuzenean da, lagunduko diguzu ulertzen zein den zuen errealitatea, eta zein den partekatzen dugun errealitate hau, ze badaude kontu batzu guri ere, realitate orokorra ulertzeko, iez egiten digutenak, orduan, hor badago, buelta asko emateko eta aztertzeko, eta badago ondino zer landu, eta bestetik, horrein daukaguna da, esan dizua, Gasteizko esku hartzeak aztertu behar ditu, ondorioak atera behar ditu, guren aipatu duzun horrekin, gaur egungo egoeran balderi dagoen eta ezagutzeko, eta gero bebai nahi duguna da, azkenan tresnak eskaini, ikusten dugu beharrak badaudela, orduan bere garaian unitate didaktiko bat sortu genuen, uste genuelako, aekari ere, horrelako gauzak dagozkiola, eta orain bebai, gure asmoa da, emetik ikustearena zer tresna atera daitezken edo zor daitezken, eta behar dutenen esku jartzea horretara goaz. Ondo da, nora hemen utzi behar dugu elkarrizketa esaten didatenez, adi jarraituko ditu, datozen etorriko diren berri guzti hauek, mila esker gurekin tartetxo hau hartzarren eta hurrengora arte. Mila esker zuek. Eta horrela iritsi gara albiste geren bukarara besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu esatera eskuragarri, geratzen da izan.